Oso berandu esnatu zen, ia gauean, gerora jakin zuenez iratzargailuan begiratuta. Harrituta konturatu zen oraindik ere bizirik zegoela, eta ohepean begiratu zuenean krokodiloak han jarraitzen zuen lo itxuran. Nekatuta zegoen eta burua modu arraruan hutsik sentitzen zuen, gorputza puztuta bezala eta ohetik altxatu eta kalera irteteko batere gogorik ez. Gainera, ez zuten zapata gehiago, beraz, zain jarraitu zuen. Krokodiloari begiratu zion berriro samurtasun pixka batez, azken batean, bera bezain gizon bakarti batentzat krokodiloa konpainia eksotikoa izan zen. Zigarro bat piztu zuen eta zain segitu zuen. Ateko txirrinak eten zion baretasun gozo arraru hura, ez irekitzea otu zitzaion baina behin eta berriz jo zuten txirrina eta azkenean indarrak bildu eta ohetik jaiki zen. Eta han zegoen bera, Elena berbera, bere hilek izkurrarekin aingairu irribare hura eta soineko loretsua jantzita. Kezkatuta eduki nauzu, Juanjo, horregatik ausartu naiz. Jota-jota arnasa hartu ezinik geratu zen. Bere hile orraztu gabea, bieguneko bizarra, arropa zimurtuak eta oin hutsak etorri zitzaizkion gogora. Erreakzionatu nahi izan zuenerako Elena sartua zen etxean. Liburu batzuk ekarri dizkizut, esan didate bajan zaudela, ez dakit inoketzi da nolako arrazoirik ematen, behar bada, enuen etorri behar, traba egiten badizut.